Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri 2021ko Elhuyar Zientzia Azokanetako sakiri banaketa honetara. Ongi etorri. Bueno, 9. edizioa da, formatu hau hasi zenet nik enekin, kauskentzatu da berria, bale. 9. edizioa da, eta arrakasta besterik ezin zaio eman azoka honi. Azken batean hasi zenetikan, 12-18 urte bitarteko 6.000 ikasle baino gehiago parte hartu dezute, 900 proiektu sortu dira, tartean 700 aurkeztu direnak. Osea, pasada bada. Claro, ni nator nire mundutik hande Happy Flower, eta repente flipatzen dut gauza hauekin. Vale, zemuz? Ondo? Gai? Nina hau aluzinauta, Bertan, claro, nire ditu ziaten Elhuyarrek eta esan ziaten, aizu, aurkeztuko zu zientzia azokako sari banaketan, bole. Claro, niretzat Elhuyar da iztegia. Dena dakien iztegia. Zen zalantza, Elhuyar iztegi entziklopedikoa. Makrotomo horiek Euskal Etxe guztietan daudenak. Erabiltze ditugun ala ez beste gozago da. Ez? Baina, karo, ni flipatzen orduan webgunean sartu nintzen, eta eske flipatin dez zuen lanekin. Ke marabila! Eske, nina flipauta. Hemen ikusten da salto generazionala. Ber, nien nahi zarra. Zuentza super zarra. Baina nahi zarra. Osea, ni naiz gaztea. Baina, karo, nire teknologia garaiak ez daga zer ikusiek zurekin. Osea, ni gogoratzen naiz, niri jartzen ziatela pila bat, jartzen nula bi kable, polo positibo, polo negatibo, bombilla pizten zan. Eta nire zaten, uaaaa, zientzia! Eta gero jartzen un interruptor bat, uaaaa, ni kontrolatzen dut argia, jainkoa. Karo, flipada bat. Eta bestela, txapakumarekin egiten horlako borobilak, jartzen genitun gomitak beraien artean egiten genien hola, eta noria mugitzen zan. Eta errepente jartzen genien bateria, eta mugitzen zan bakarrik. Osea, imaginatu nire flipada. Eta, karo, zuek programatu egitituzu gauzak, osea, nire buruak esplotatu egiten du, momentu hontan. Nik ala ere ondo pasatzen nun teknologian, Bai, ni hona nintzen. Silikon asko zeakin pegatzen nun dena, dena pegatzen nun, egurrarekin marabila batzuk egin ditun, graziosoa zen ikuste irakasleak laipurdia oskurtzen zitzaien zerrara gerturatzen ginenean, behatzak, ama, ez moztu, eta, baina ni hona nintzen. Marrazta teknikoan ere, bastante ondo, ordenagailuekin ez, hor ja, baina gure garaian zan Photoshop. Eta PowerPoint, obviamente teknologia vieja, ja. Ez, baina Photoshop ni flipatzen hola argazki bat jarri, beste bat itasen guztia, beste gorputz bat, ni flip bat iten hon, baina nintzen hona hortan, baina azken batean hortan datza talde lana, ezta? Jakintza desberdina daukaten pertsonak elkartu, eta denek proiektu aman komun bat aurrera eraman. Ta hori da azken batean zuek egin dezutena, eta hori da azken batean zuek saritzen datorri geha. Ezta? Orduan naiz gehiago enroiatuko, eta hasiko gera asuntoarekin, hasiko gera sari banaketa nagusiarekin. Aurten 7 sari banatuko dira, eta horretarako sari banatzaile bereziak edukiko ditugu. Lehenengo sariarekin hasiko gera. Horretarako igo dadila mesedez, oholtzara erabiko sail teknikoaren arduraduna David Martínez Díaz. Txalo bero bat. Honako arrazoiak eman ditu epamaiak lana saritzeko. Proiektu original honek planteamendu erreal, jakin eta hurbil bati ematen dio erantzuna. Egungo osasun egoerari egokituz. Prototipoaren garapenerako kontuan hartu izan dira garapen jasangarriko helburuak. Zentroan bertan sorturiko hondakinak birziklatuz. Hori dela eta, Uribarri BHIko Belestial Industries taldearen Airreaktor ikasgela airietxatzeko proiektua lana jaso du saria. Zientzia en akzion, azokarako akreditazioa irakasleentzat eta bere taldearentzat. Zorionak. Kaixo, gu Belestial Industries gara, eta gure izenak dira. Gorka. Ibon. Eder. Pablo. Basaurikoak gara, Uribarri institutukoak, 4. mailakoak. Eta Airreaktor proiektu teknologikoa sortu dugu. Gure arazoa institutuaren gelen ventilazio txarra zen. COVID-arekin gelak ventilatzea importanteagoa da, eta horregatik tresna egitea buratu zitzaigun. Hemen ikusi alduzun bezala, leiho hauek ez dira hobeagoak ventilatzeko, eta horregatik tresna egin genuen. Prototipo egiteko erabili ditugun material nagusiak haizegailuak dira. Dorre ordenagailu zaharretako CPU eta elikadura iturriko haizegailuak erabili ditugu.
proiektuarekin egin ditugun frogak, egiaztatzen dute, biltzen ditugun geretan, aireztapena askoz gehiago betzen dela. Gure ustez, prototipo hau bideragarria da, edozein institutan aurkitu daiteke materialekin egin dagoelako, merkeatelako, eta azkenik material guztiak berrerabilak dira, eta horrela ez du egiten kalte handi bat ingurumenean. Bueno, ideia zoragarria da, azken batean momentuko arazo bati soluzio bat bilatu diozute, gaina material berrezta hori, ulertu duzute, ezta? Ni ere trabatzen naiz, gertatzen da, zuzenekoetan ere. Bueno, orain bai, merezita saria igo daitezela, Gorka Alvarez, Ibon Garzia, Pablo Bu eta Eder Olabarrieta. Txalo bero bat. Ya está, klik da seinalea, ate du argazkia. Ya está. Bueno, zorionak, 58 izagailu, erabilitu zue? 58, ez da? 96 kable. Irakurri diezu lana, Bueno, más o menos. Flipatu, 96 kable, eta nik polo positibo eta polo negatibo. Bada. Bueno, 58 izagailu. Zer da? Eskolari esateko renovatu ordenagailuak? Ona. Txiste txarra, sentitzen dut, eske humorea behar dugu. En fin, guazen orain, bigarren sariarekin. Hau emateko, igo dadila mesedez holtzara UPV-EHUko ikerketaren arloko errektore ordea, Inma Arostegi Madariaga. Txalo bero bat. Bueno, arratsaldeon, honako arrazoiak eman ditu epaimaiak lana saritzeko. Oso prototipo onak egin dituzte, baita oso erabilgarriak ere. Prototipoak egiteko behar izan duten informazio guztia oso ondo bilatu dutela argi dago. Baita, prototipoak egiteko beharrezkoak ziren material guztiak eta programak zeintzuk ziren begiratu dutela ere. Gainera, bideoa oso lagungarria da. Esplikazio eta emandako pausu guztiak bertan ikus daitezkelako. Hori dela eta, Uribarri, Bigarren Hezkuntzako Institutoko GDS Girls Doing Science taldearen zentzore 19, aforo zenbatzailea eta CO2 neurgailua lanak jaso du saria. Bizkaia Talent ekoformazio beka taldekideentzat. Ikus dezagun beraien bideoa. Kaixo, gu Goizane, Zurine, Nagore eta Patrizia gara, eta GDS taldea osatzen dugu. Basauriko Uribarri Institutuko batxilergoko lehen mailako ikasleak gara. Egoera honen erruz gure bizitza guztiz aldatu egin da, eta neurriak betetzean erosotasuna izateko laguntza moduan egin dugu proiektua. Horregaitik aforo zenbatzaile bat eta CO2 neurtzeko kutxa bat sortu ditugu. Arazoa konpontzeko karbono dioksidoa eta aireztapena kontuan hartu ditugu. Horretarako hainbat aldagaietan oinarritu gara. Gelaren volumena, aforoa, dagoen jendea, gazteak edo helduak badiren, egindako ekintza, inguruan dauden COVID kasuak eta hartu nahi den arriskua. Gela batean dagoen karbono dioksidoa neurtzeko, taula batzuetan, datuetan eta formula batean oinarritu gara. Karbono dioksidoa 700 ppm baliotik gora badago, airea berriztu beharko dela edo gelatik irtetzeko beharra dagoela esan nahi lukete. Sarrerako sakatzaileari ematen badiogu ikusten da hau pizten dela, eta honek esaten duena da 0 pertsona baino gehiago daudela. Jarraitzen badiogu sakatzaile honi ematen, helduko da momentu bat non aforoa beteko da eta orduan LED guztiak piztuko dira. Eta berriz ere, jendea ateratzen denean amatatuko dira.
Bueno, nik nire ikasle garaian jaso nahiko nukeen biologia klase magistral ederra jasotzeaz aparte oso interesgarria da, garaiko arazo biologiko bati soluzio teknologiko bat bilatzen saiatu direla 4 emakume hauek. Beraz, igo daiteztela saria jasotzera Nagore Cesar, Patricia Diego, Goizane Barnetxea eta Zurine Barbero. Zorionak! Bueno, zoriona, niri asko gustatu zait lana, Niri egia da, ni pixkat bihurria naizela eta egongo nintzen kontagailuarekin jolasten. Stop, sartu, baina bueno, hori ni naizelako. Baina bueno, azken batean, gaur egun aforoaren problemari soluzio bat ematen dio zuten, zen bestela beti dago norbait kontatzen. Eta bueno, jazta, horrekin ja ekiditen dugu arazoari. Zorionak, neskak. Segi dezagun aurrera. 3. saria emateko, Eneritz González Fernández daukagu gurekin, Nafarroako Gobernuko Euskara atalaren barruko ega bulego burua. Txalo bero bat. Honako arrazoiak eman ditu epaimahaiak lana saritzeko. Oso ondo eraman dituzte datuak tauletara, eta prototipoan ere lan bikaina egin dute. Eskala zaindu eta beharrezkoa erabilita. Datuen bilketa eta berrikusketa ere oso egokia izan da. Hori dela eta, Zentro Formazion Somorrostroko Mafaldak 2 taldearen eguzkioskailu jasangarria lanak jaso du saria. A Coruñako Kambreko Open Science azokarako akreditazioa taldeko 4 kiderentzat. Ikus ezagun beraien bideoa. Ni Mikel naiz. Ni Irene. Ni Irati. Eta gaur proiektu oskailu jasangarria presentatuko dugu. Proiektu honen erronka da nola lor ditzakegu ura eta elikagai freskoak 3. munduko herrialdetan sare elektriko bati lotuta egon gabe. Eta hori egiteko proiektua da eguzki panel fotovoltaikoen bidez lortzen dugun energia elektrikoarekin hotza lortzea. Gure oskailua 4 zati fundamental ditu. Zelula fotovoltaika, reguladorea, peltierra eta bateria bat. Hau funtzionatzeko, peltier efektua erabiltzen da. Hau da, zelula fotovoltaikik ateratzen den korronte jarraitu bat, material desberdinez osatutako zirkuito baten bidez pasatzea datza. Bueno, zorionak, oskailu independiente bat entxuferi gabe, bueno, a ber, rau, karo, te batxe bi, ni flipatu nago barketu, nik ez duen egiten adinotan. Eguzki argindar naturala eta berdea den bezala, hori aprobetxatzea aukera ona da, eta arazo bati soluzio bat ematen dio, beraz, txalo bero bat, saritua igo daitezela mesedez, saria jasotzea, Irati Fernández, Mikel Santamaria eta Irene Garzia. Zorionak. Hala ere nik hemen ikustet problemita txiki bat, karo, bai, eguzki egiten ez duenean Euskal Herrian beti? Nik hor desafioa botatzizkizuet, nik desafioak bueltak ematen jarraitzeko denbora guztian. Zen atzoko guraldia ez de logo, gaur bai, minatzo. Ja, bueno, baina izu, txapo, zorionak. Bueno, a ber, ekitaldiaren erdialdera iristen ari gera, ni oso pozin dago hemen egotea, tini Donostiarra naiz, eta klar, niretzat momentu enten Bilbora etortzea da oporretan etortzea. Bai,
Ez, kontuan hartuta ze garaita bizi geran, mugitzea, ez da guztiz gomendagarria, eta orduan aukera txikiek ditudanean, nik gainean eretzat Bilbo oso handia da, Donosti oso txikia da, konparatzen, orduan beti nago, hola, eta oso pozik nagoen hemen egoteagatik. Hala ere, honek gogorarazten digu ez gaudela guztiok. Ezta, azokan parte hartu dezuten gazte ikerlari guztia, ezin izan zeratu hemen egon, bakarrik sarituak izango zeratenak, eta hortarako dakagu teknologia bat oso polita dela streaming, aurten bereziki ezagutu duguna, eta hor dauzkagu, pantailaren bestaldean, bagian ekitaldi hau ikusten, ez zaudete, baina batzaudete. Ingo dugu agur bat, pantaila, nik sentitu dut, jazta. Teknologiaren abantaila nagusiak. Bueno, laugarren sariarekin jarraituko dugu. Saria banatzeko gurekin daukagu aniztasunerako eta hezkuntza inklusiorako zuzendaria Lucia Torrealdai Berrueka. Txalo bero bat. Arratsaldeon guztioi. Bueno, honako arrazoiak eman ditu epaimahaiak sari hau banatzeko. Bideoaren azalpen bikaina. Erabilitako lan metodologia, argia, txukuna, ondo antolatua. Emaitzak talde modura aurkezteko argitasuna ere. Eta erabilitako grafikoak, irudiak, lagungarriak izan direlako oso, ikerketa ulertzeko. Horrez gain, azpimarratu du epaimahaiak bizi izan dugun egoera, COVID dela eta, ideia eta ikerketa berrietarako aukera gisa baliatu dutela. Horregatik guztiagatik, Elorrio BHI-ko oxilin taldearen antibiotic resistance lanak jasoko du saria. Mila esker. Ikustazago meraien bideoa. During the last year, due to the pandemic produced by the COVID-19, we have realized that medicines are very important to us and that we consume them almost every day. As a result, the decision of analyzing a type of medicine was made, antibiotics. First of all, we analyze the knowledge of our school community. It is still adult people who is not aware of the problems produced by antibiotics. Therefore, we began a research about how antibiotics work. We discovered that there has been a huge problem with antibiotics. The problem is called antibiotic resistance. Bacteria are mutating, changing the genetic code. Consequently, antibiotics cannot kill bacteria. But from where does this problem come from? In fact, it has an easier answer that you might be thinking of: the ability of bacteria to change the genetic code. There is also a bigger problem here because almost all the meat from the supermarket contains antibiotics. But there is a catch. When we eat meat, we are eating antibiotics as well, and we produce resistance. As a consequence, many of treatments for common bacterial infection are becoming less effective. For example, 700,000 people die each year due to the antibiotic resistance. Antibiotic resistance is accelerated by the overuse of antibiotics. Consequently, we can prevent it by taking them only when they are prescribed by a certified health professional. Bueno. Nik inglesez ikusi noa esan nahi ama azetu lertuko. Antibiotik, baina gero, klaro, igual ez dakizute, ni erizaina naiz. Eta orduan, antibiotik esan, antibiotiko, hori manejatzen dut. Nire egunerokoan, gente erabiltzen dut, eta egia da, beraiek erakusten dute, dagoela arazonti bat, antibiotikoen erresistentzia. Guk lanean egunero ikusten dugun gai bat, batez ere gaur egungo egoeran. Baina oso interesgarria da, zeren planteatzen duten kuestioarekin ikusten da gure egunerokoan ditugun sendagai hauen inguruko ze informazio edo ze jakintza gutxi daukagun. Beraz, igo daitezela, ingelesa bikainki manejatzen duten eta nire maila ridikulo uzten duten lau sarituak. Garazi Eriz Alberdi, Xabin Etxebarria Martínez, Mai Basauri Gamboa eta Lucia Alberdi Igartua. Zorionak!
Bueno, zorionak oso lan interesgarria, benetan, eta eskerrik asko azpitituluengatik. Nik eskertu ditut, pertsonalki. Antibiotics. Earki. Ze interesgarria, benetan, Nik jarraitzet, nik flipota nago. Bueno, y ahora vamos con el quinto premio. Para eso tenemos con nosotras a Eva Armesto Macías, Bizkaiko Foru Aldundiko enpresak sustatzeko zerbitzu burua. Txalo bero bat. Hola, buenas tardes. El jurado ha valorado el trabajo de este grupo por 3 puntos fuertes principalmente. Por un lado, el rigor metodológico aplicado al proyecto científico. Por otro lado, en cuanto a la comunicación, por su disposición a presentar tanto el proceso seguido como los resultados obtenidos. Y además, ha tenido en cuenta que ha colaborado con personas expertas a lo largo del proceso y quiere premiar la aportación que hacen a la ciencia ciudadana. Por ello, el proyecto Estudio de mamíferos mediante técnicas de fototrampeo que ha desarrollado el grupo de IS Barañáin ha conseguido la acreditación para 3 de sus miembros para acudir a la Feria Esporecerca Jove de Cataluña. Enhorabuena. Alumnos de cuarto de la ESO de IES Barañáin, en Navarra, y os vamos a presentar nuestro proyecto Fototrampeo. En él nos hemos propuesto estudiar la fauna en 3 ecosistemas navarros diferentes, que son el Valle de Hierri, la Sierra Urbasa y nuestra propia localidad, Barañáin. Varios compañeros han colocado cámaras de fototrampeo en dichas localidades y tras 4 semanas de captura hemos analizado las imágenes. La pregunta experimental que se planteó fue cómo afecta la proximidad de núcleos urbanos y, en su caso, el gradiente de densidad poblacional a la riqueza de especies mamíferas y su abundancia. Para la colocación de las cámaras se buscaban zonas de paso de faunas y se colocaban en troncos de árboles a unos 40 centímetros más o menos del suelo, que es la medida perfecta, que es la altura perfecta para la fotografía de los mamíferos. Se analizaron más de 3.000 fotografías, un total de unas 500 secuencias analizadas, ya que se suprimieron fotos en las que la cámara fue activada por la vegetación o fenómenos meteorológicos. En los ejemplos de captura se pueden ver algunos animales fotografiados de cada localidad, de los que destacan zorros, jinetas, corzos, liebres, tejones, jabalíes e incluso el famoso bisón europeo. Después tenemos las conclusiones, en las que se dedujo que la Sierra de Urbasa mostraba una riqueza de especies superior, mientras que las 2 localidades restantes eran similares entre sí. Bueno, yo estoy alucinando por lo que estoy aprendiendo, ni idea de lo que era el fototrampeo. Desde la ignorancia piensas que es fototrampa, tipo Photoshop. Pero no, resulta que es el paparazzi de naturaleza. O sea, es flipante. Y bueno, nos enseña un trabajo brillante que nos muestra la riqueza de la fauna que nos rodea y desde luego la que tenemos que salvaguardar. Por lo tanto, que suban por favor a recibir el merecido premio Ainara Alegría Rodríguez, Eva López Azauza, Kevin Sánchez Arboleda y Martín Serrosiain Ros. Bueno, felicidades por el trabajo. En 40 centímetros, ¿no? La cámara, la altura. ¿Se lo ves? Si os he estudiado. 40 centímetros es casi como un tercio de mí. Bueno, es lo que hay. Pero bueno, no se hace pequeño la altura, sino las acciones. Nos hacen grandes las acciones, así que... Zoriona, qué equipo, de verdad, muy bonito el trabajo. Bueno, guazen orain, azken aurreko sariarekin, 6garrenarekin hain zuzen ere, horretarako saria banatzera igoko da, Bilboko udaleko Euskara eta Hizkuntza zinegotzia Koldo Narbaiza Olaskoaga. Txalo bero bat. Bai,
keixo, arrastion guztioi, eta lehenengo eta behin egin behar dutena da eskertu zuen lana, zuen jarrera, eta lortu duzuen helburuak, ez? Honako arrazoiak eman ditu epaimahaiak lana saritzeko. Soluzio teknologikoak identifikatzen den arazoari erantzun egokia ematen dio, honetarako teknologia ezberdinen erabilera sustatuz. Era berean, balioen jartzekoa da, soluzio teknologikoa garatzeko sortu den maketa. Hori dela eta, Urola ikastola, Urola, taldearen lurrazpiko urak atratzeko sistema lana jaso du saria. Portugalgo Mostra Nazional Portuguesa azokarako akreditazio taldeko kidetzat. Zalo beroak. Gu Azkoitiko Urola ikastolako ikaslidea, eta ongi azkertzen Azkoitiko Urazpiko ure. Horren arira proiektu bat indeu. Proiektu hortan Urazpiko urek atateitu. Bertan deposito bat urpompa eguzki panela biatiteu. Eta hau dana funtzionatzeko robotika plaka bat egin. Ikuste zenez, AutoCAD programa ibiliz proiektuko piezak ditu. Proiektua programatzeko Arduino plaka erabili dugu. Nola funtzionatzeu? Hemen lurrazpiko ura daude. Depositoko ura minimoño aiatzeanen, robotiko plakak estrategio pompai martxan jartzeko eta depositua betetzen hastea. Deposituan nivela gora aiatzeanen, pompak jabitea eta berriz kontsumitzen hastea. Sistema guzti honek eguzki energiekin funtzionatzeu. Energia hori hemengo etxola hontan daun baterietan gordetzea. Eta gero sistema guztiz autonomoa eta lurrazpiko urak dauden edozein lekutan leike instalau. Diseño eta guzti politia, arte plastikoak ere. AutoCAD hori bai zer dan. Beste guztia, txino. Eta egokia hitz hori. Bueno, pasada bat programazioa. Eski, karo, nik ere pilarekin nago. Imaginatu nire flipada nagusia. Bueno, ura bezain elementu preziatua lurrazpetik nola atera sistema autonomo bat sortuz. Zoragarria iruditzen zait ideia. Eta igo daitezela saria jasotzera June Berasategi Plazaola, Ekaitz Oso Aurrestilla, Iker Iglesias Lazkano eta Julene Lustondo Karapeto. Zorionak! Zorionak daukate, oso ideia polita. Hore bai, eguraldi txarrean, nik jarraitzen eriakin, Nik hor botatzet. Nik desafioa botatzek izuet, Ikertzailea zeate, pentsatu. Nik bastante dauka neriarekin. Bueno, eta amaitzeko, goazen ekitaldi honetako azken saria banatzera. Horretarako gurekin daukagu Jon Abril Olaetxea Elhuyarreko koordinatzaile nagusia. Txalo bero bat. Arratsaldeon, eta eskerrik asko guziei hemen izateatik eta ikasturtean zehar egin duzen lanagatik. Neri dagokit, arratsaldeko azken saria banatzea. Honako arrazoiak eman ditu epaimahaiak lana saritzeko. Gazteen interes pertsonaletik abiatu da proiektua, munduko beharrizan bati erantzun da eta interes profesionala erakutsita. Metodologia ondo azalduta dago eta zorroztasun metodologiko handiz aurrera eraman da proiektua. Ingenieritza eta ingurunea elkartuta, disiplinarteko proiektu bikaina garatu dute. Hori dela eta, Lauro ikastolako Lauroko astronautak taldearen urteroko lekaleen hazien ernetzea ikertzen
mikrograbitate baldintzetan espaziora eramateko helburuarekin lanak jaso du saria. Eta haze saria, Italiako I Giovanni Elesientza azokarako akreditazioa taldeko laukiderentzat. Aupa, gu Leire, Izadi, Aiala eta Naia gara. Lauri ikastolako lehenengo batxilergoko lau ikasle, gaur gure ikerketa aurkeztuko dizuegu eta hori landaren hazkuntza mikrogravitatean datza. Landaren hazkuntza mikrogravitatea tropismoetan datza eta guk zehazki gravitropismoa aztertu dugu. Gravitropismoaren estimulua gravitate indarra da. Gravitate indarra beti lurraren zentroan zea eta bera sustraiek geotropismo positiboa izango dute eta zurtoinek negatiboa. Gravitate indarrari esker landarek beraien hazkuntza finkatzen dute honen noranzkoan. Mikrogravitatea simulatzeko modu ezberdinak daude, baina guk klienostatua eraikitzea eta diseinatzea erabaki dugu. Mikrogravitatea simulatu ahal izateko 4 minutuko abiadura konstantez programatu dugu gure klienostatua. Honek eragingo die ardatz gravitatorio konstantez aldatzea eta ez dute ardatz bat finkatuko. Horrela mikrogravitatea simulatuko da. Gure klienostatua eraikitzeko legozko piezak erabili ditugu eskuragarriagoak ditugulako eta varietate handiago izateko aukera ematen digulako. Eta gero gehitu diogu motorra programatu ahal izateko Lego Mindstorm izeneko programa bat erabili dugu eta 2 minutuko abiaduran programatu dugu. Gure klienostatoaren ondorioak 4 egun pasata izan dira ziente egumentu apurtu eta sustraiak inklinatuta hasi direla, baina aldaketa nabarmenik gabe. 6 egun pasata landaren zurtoinak eta sustraiak inklinatuta hasi dira, vektor gravitatorioa finkatu ezinik. 8. egunean, zurtoina eta sustraiak kurbatuta hasi diren arren, egoera bikainetan daudela ikusi dezakegu. Beraz, etorkizunean dilistak mikrograbitate baldintzetan hasi daitezke. Eta hoi izan da guztia, espero dugu gure ikerketa interesgarria irudit izana. Eta paru dugu elkar laster ikustea. Agur! Eta jazta! Txa, nire buruak hemen esplotatin du. Espaziora lekaleak. Eta gero jarri dute jakiteko ateako tio biboietako batean, betiko YouTube bideotan beti dago norbait mareatu egiten dana. Ez beti dago. Tio bibo... Ni, ai, amatxo maitia! Que fuerte! Karo, eski imaginauten ere flipada gauza guzti hauekin. Gaina demostratu dute dilistak direla oberenak, zurtoina ateratzen dutela. Nik ja beste modu batean jatitut dilistak, ja... Ez? Ba, ez tezu, espaziora jungo dira. Igo daitezela, merezitako saria jasotzera Naia Urteaga López, Izadi Diego Eguren, Alaia Janez Iturbe Ormaetxea eta Leire Soto Otxandiano. Zorionak! Ezaztu diploma, importante da. Zorionak neskak, benetan, Bida, hortxe. Bueno, 4 emakumerekin, 3 etorri dira, baina 4 parte hartu dute. 4 emakumerekin amaituko dugu, 4 emakume. Eta batek esan, ja, estata dute mita, babeiatako temita, 4 emakume. Zeren, naiz eta garaiak hobetu, naiz eta aldaketa asko egon, gaur egun oraindik ere imaginario kolektiboa, zientzia mundu bateari buruz hitz egiten balin badugu, oso imaginario maskulinoa edukitzen jarraitzen dugu, naiz eta errealitatea ez izan hori. Eta zergatik, erreferentziak baditugu. Bilaketa errex batekin bakarrik, hor daukagu Marie Curie, hor daukagu Rosalind Franklin adibidez, baina badira zientzialari batzuk non etzaien meritoa ama. Rosalind Franklin izan zen ADN-aren kate bikoitza lehenengo argazkia dukizuna, baina meritoa ditzaion berari eman. Edo adibidez Jocelyn Bell, radiazio oso altuak emeditzen dituen izar baten seinaleak kaptatu zituen ekipoko kidea izan zen, baina Nobel saria gizonezkoi bakarrik eman zitzaien eta ez berari. Edo eta Florence Nightingale, nor da Florence Nightingale, erizaintza modernoaren hastapenak jarri zituen emakumea. Bera, matematikaria zen, estadistikan ere aditua zen, eta erizaintzak gaur egun metodo zientifikoaren oinarriak berak jarri zituen. Bera izan zen, ospitaleko ereduak aldatu zituna, eta gelak aireztatu behar zirela esan zuen lehenengoa. Aizagailuena asko gustatuko litzaioke Florence Nightingale. Baina ez ditugu ezagutzen, zergatik historiak ez ditulako kontatzen.
Ez da bakarrik erreferentzia baizik eta baita da nork kontatzen duen historia. Eta baita espazioak. Importanta espazioak sortzea gauzak sortu alizateko. Eta Elujar zientzia azokak azken batean ere plataforma eder bat ematen dizue gazteoi zuen ideiak gauzatu, sortu eta investigatzen jarraitzeko. Orduan, amaitu horretik eskerrak bakarrik, zorionak, saritu guztiei, eskerrik asko parte hartu dezuten, ikasle, irakasle, aholkura lanetan ibilizeraten ikerlari guztiei, eta baita babesle eta kolaboratzaile guztiei. Zorionak, eta jun aurretik, atea behar dugu argazki kolektibo bat. Bai, orduan, horratzean altxatuko gera denok, eta horratzean goian ikusiko dezuten kamera hortara, altxakora eta ingo dugu kaixo agur, rato batean egongo gea. Jeiki, begiratu. Eta horre egongo gera, zeren, orain irudiaren garaian gaude, orduan argazki batzuk aterako ditugu, kaixo, agur, diploma, igo, eta gauza guzti hauek, zuetak izuten ni baino gehiago selfien inguruan, hori ez da problema. Gora, Elujar zientzia azoka! Bueno, iseri zaitezte. Eta orain bai, bagoaz. Bueno, aurten 9. urte urren, aurren urtean 10 urte. Imaginatu nola duen Elujarrekoak. Zuek ere, animo, urrengo urteko proiektu guztiekin, segi sortzen, segi zientzia egiten, segi ikasten, eta guri erakusten baituz ezen, jatei du, Nik urrengo urtean, zita obligatoria, nik ikusiko dut egite dituzuen lan guztiak. Eskerrik asko etortzagatik, mi esker, eta jun aurretik hori, gero modu eskalonatuan aterako gera, beraz egin kaso bertako langilei. Eskerrik asko. Egun hona izan. Agur.